Larramendik auzoko festak beste urte batez ere martxan dituzue, orain honetan bazkaria, auzo bazkaria, jende asko bildu zarete. Bai, gutxi gora bera 205 pertsona, 210, holako ze. 40 bat umeo 50 da beste anak jende heldua. Auzoko jende asko hartzen du parte, gehiengoak, ala badago jendea kanpon geratzen dena? Beti bezala, suposatze, gogua dakaunak parte hartze deu, da beste, egunen bertan etortze bai laguntzea, ez da, bate txarra, oire eskertzea, eta hola biltzegea. Berrikuntzak ere, badituzue, su artifizialak eta guzti zen dituzue urten? Bai, lehen urten de su artifizialak uki genitu, baina urten berria zea da, Toro Fuego atea berdeu, da, hoi da urten sartu den gauza berria. Eta nolatan sortu dira ideia berriak aurten gorako? Zola, jende berriare sartzen jutea, da gaztiak etortzeia, da haiek idea asko dezke, gazteek eta bakizu, parrandan asko ibilitako gea, da ikusitakoa esate deu, da gustatze bada, aurrea, da hola xe. Gaztea parrandan asko ibilitakoa zaretela esan diguzu, horrekin zesan duzu, parranda asko gongo dela festetan, ala helduentza gehiago gauza, nola izango da? Dana bezala parranda festetan seguru, nahi duna parranda eukiko. Da zarrantzako, kontzertuk eta badaude, da gatzalde numentzako ere badaude gauzak, eta dana dekeitia zehose hemen. Garrantzitsu izango da ez, adin guztien pentsatzea? Bai, danon pentsatu berdegu, hemen ume asko daude, barrio berria gea, da ume asko daude, eta aieide eman bertzaile zehose. Bazkaria jisteko, zer egin behar duzu gaur? Korri, Toro Fuego atzetikan, hoi da eharrena. Hoi bai, bazkaluta geho patxarana, da lasai, da geho korreka egitea, da tanborra da.